Atxaldeon, ba, eskerrik asko, eta, bueno, puntua liralia eskertuz, ba, errespetu bat zortzaio puntualen nahi batez ere, eta hasi ingo gara. Oso ondo, bueno, egorde aurkian eseri baino lehen ikusiko zenuen, alako, ez dakigu erregali bat, olan bat otean, gero bakitzak esango nola hartu dut. Bueno, emakumeak eta ondarea, zan pixka bi gaia edo, eta bueno, zizurkilean egon da, eta azte burotan dakazuen azoka edar horrekin. Bueno, ba, egin pentsatzen azkenean, emakumeak iten duen lan oso funtsezko bat kulturan, justo izaten dela hoxe, ez? Etorkizuneko azileak aukeratzia, selekzio bat, eta horiek gorde eta gero eraitia edo, ez? Bueno, orduan, ba, zorruan barru marketuko dituzuenak azileak, dira? Eta bertsuekin uztartuta, oain ikusiko dugu itzaldian zer, ba, bilaiko turen gotzakatzen edo ez, ez da? Orduan, bueno, zuek ni baino gehiago jakiko zuen denak nekazaritza, eta gero egile esan guztua entzungo nuke, ba, berra pizan bere txian, ba, nola bizitzen dudan hoi ez, aziak aukeratzea, ba, babarrunak zeintzuk aukeratzen zituen, da zen egitezun da, no? Eta pentsatuta egitezun, edo igual ja maina hartuta, oze momentutan egitezan, oze giro sortzen zango behar ningurun, ez? Eta gero abertzen bat eta bueltak bat ez dezkion horri ez. Urteko patata ez dakit nolako bat da, eta alakuntutako horna, edo babarrenakin berdin, edo gure etxeko alia alako da, eta hien etxeko alia beste lako da, eta da, ez, bueno, lan gintzan dugu ez. Eta azkenean, bueno, ba, oso kultur lan kondensazio handi bat daun da hortan, ez? Jakintzat pilak eta handi bat, belaunaldiz dihoana, bakoitzak bere etxian ze estimatzen du, zer ematean baloria, eta horren arabera, ze aukeratzen duen, ez? Eta etorkizuneako zer nahi duen bere etxean, okio bere ingurun landatzi da, ez da? Bueno, hori hazi dago kionian, eta, bueno, bersolaritza etorrita, saiatu gara, balera hontako, ba, bertxotan lan hori intzuten bi emakume pixkat honeak arri, eta deron artian ezagutzen, ez da? Hortarako, bueno, ba, entzungo ditugu bertsuak, zeinek eta, bueno, bailarako bi bertsulari handi, baina bi boz oso ederrek kantatuta, bai Unai Mendizabal baiak egin gara, zuekin dazkatzenak, eta hori dena gutxi balitz, ba, gaina, Tomas Lizardik gitarraz jantzita. Asi baina dena pixka berotzeko, atxalo bat. Bueno, badako hemen argazki bat, egia esan gaur deskursu duguna gutak asko, eta mundu eta interneten dut asko zamaki. Hau da, 1896ko argazki bat, eta Arrasateko Euskal Jaitan ateratakoa. Baten bat ez dute zuen argazki hortan? Otaño. Zein? Eskubikoa, hori da, sondo? Torro Mario Otaño, eta erdikoa? Pellorro, hori da. Eta ezkerrekoa, Jose Zapirain, bai? Orduan, bueno, Baiarantako bi bertsolari famili oso indartxu, ikusten den bezala gainean harreman handia eta bertxotan elkarrekin asko indakuak, eta ekarriko ditugu, ba, bi familioitako bi emakume. Batetik, Mikaela Elizegi, Pellorrotan alaba bezala oso ezaguna dana, eta bestia, Adriana Otaño. Eta Adriana Otaño zan, Plazida Otaño hemen, ba, bueno, besteak beste udaletxean esker berri hori ezagutzen mandan izen horren, aizpa txikiena. Eta berazan, Jose Bernardo bertsolaian alaba, bai? Beraz, bazakan aizpa bertsolari bat, atxare bertsolaria, eta Perro Mari lengusua, Perro Mari Otaño lengusuare bertsolaria ondila, bai? Eta gaur ekarriko dugu Adriana Otaño, eta Mikaela Elizegi. Eta, behi da, nola dato zen pare-parian bi pertsona horiek, bi emakume horiek, bai? Ikusten dugu, azkenengo argazkien ikusiko dugu bi atxak plazan elkarrekin biliziala, eta bi alabak nola dauden lotuta gaurko gaiakin. Bueno, orduan. Zeak, Antonio Zabalak atera zituen bi liburu hauek, eta gaur kantatuko dian bertxo guztik eta dena daude liburu hauetan. Orduan berriro ere zaletasun honki ezkero, gaina interneten daude. Oso horretxara bilatzia, jarri ezkero Perro Mari Otaño eta bere ingurua, interneten datatzen da, eta liburu osoa klikin da oso moduz doa irakurtzeko. Eta berriro berdina, Pellorrota jarri ezkero edo, Pellorrotaren bizitza bera laba kontatua, edo, bueno, Pellorrota jarri ezkero liburu hau azaltzen da, bai? Orduan, Aita Zabalak idatzen da, behi da, esaten zuen. Adriana, Jose Bernardoren alaba.
ura bezen iturri oparorik ez nuela aurkituko. Hala, bi edo hiru bider bisitatu nuen. Hizketaldietatik atera nuana, liburu hontan aurkituko du irakurleak. Bide gurutze batean aurkitu nintzen ordea, une hartantxe. Adriana honek 82 urte zituan. Pello Rotaren alaba Mikaelak berriz, 83. Noren oroipenak biltzen hasiko nintzen. Zalantza hortan denborarik galdu gabe, zaharrenaren gana jo nuan. Horrela osatu zen, Pello Rotaren bizitza bere alabak kontatua liburua. Beste aldera, hartu izan babendu, Jose Bernardo Tañoren bizitza bere alabak kontatua liburua izango benduan. Bitartean ordea, Adrianari mundu ontatik joan beharra iritsi zitzaion. Mikaelak berriz beste 6 urteko bizitza izan zuen. Eta gero kontatzen du Aita Zabalak oso garbi, asteasunen hitzaldi bat eman zuen zeakin, Bernardo Atxagakin, eta 1985 ere eman zuen, da behar oso garbi esaten du, a ber, Mikael Elizegi gabe, Pello Rotaren liburua erdila izango zala. Erdila izango zen, bertxotan, gainea grazian, kontatzen jaren dut apia, dagoen informazioan erdila izango genuen. Eta ariak esatezun, Adrianak enpasatu zitzaioela, berdin-berdina, ba, Jose Bernardo Tañokin. Horren esan zuen, Adrianan gana jo bat zuen denbizi, izango genuen, Jose Bernardo liburua, Adrianak kontatu, eta izango zen, Pello Rotaren liburua nainakua. Horren, behira bidean, ze galdu da, eta behira bidean, ze irabazi da. Ba, bueno, tartian dago, ba, bi ala hauek indako lana. Bueno, orduan, argazkirik ez dakau, pena hori da, baina Adriana Otaño eta zitzen gola, eta hau da errekalde baserria, behar erretan jaiotako ez da. Bueno, ba, Adriana jaio zan 1880an, errekalde baserri, atxazun Jose Bernardo Otaño personaia, eta ama, Clara Inazia Odriozola Urbiztondo, Beizamakoa. Bederatzia nahi arrebetatik zazpigarrena zan, da esan duen bezala, plazida zan, bere izpa zarrena, bai, personaia. Orduan, bueno, Plazidan argazkia bai daukagu, ezkerrekoa da Juana Mikaela Otaño. Izeba zuen, baina alde oso txikila zuen, bai? Eta izeba honek asko laguntzen bentzituen eskola, bai hau eta bai Pedro Mario Otaño ere, bai? Izeba honekin arreman hori izango zuen. Eta, bueno, Inazia Bengoetxea hau... Arriana ezkondu zen Inazio Bengoetxean Martiarenakin eta bizi izan duzen Adunako Belenetxean, bai? Adunak hartzen bizitza. Eta Teodoro Mujika asko bezautuko ez zuen, bai? Zen, bilagunan bizianak, alako noto mentziona Aita Zabalai. Egun batez, alaxe galdetu nion Adriana horri, bai? Adriana, zuraitak baltzuen oiturarik etxean edo familian bertxotak iteko. Eta aita esan dut duzela, Jose Bernardo, bai? Eta Adrianak erantzun, bai mutil, bai, gehienean bere semeren bat edo alabaren bat izaten zian lagun egiteko, eta bakarrik ere kantatzen zianarek, etxean edo familian, ura hartarako xeauan eta ari etxitxio noik entzerik, ez? Beraz, bueno, behai esker badakigu, bertxotan ditzen zutela gari hartan etxean, ez bakarrik taberna eta plazan etxean esko kantatzen zala, eta han emakumeak eta gizonak aritzen zela bertxotan, behar esaten dut bezala, beti izatezan bat bat laguntzeko, ez da? Orduan, bueno, Adriana eta Mikaela eta giri, Elizegiri esker dakizkigu, beren familiko gizon bersolari handi horien bersorik intimona, justo, etxe ingurukoak, bizitzai lotutakoak, gire ikusiko ikugu gaur kantatuko dian bersoak, indai, holako aukeraketa bat, eta gehiago dira etxe inguruko bertsuak eta bizitzai lotutakoak, ez da. Ba, adibidez, Adriana nahi esker iritsi da gaur arte, Pedro Mario Tañok eta bere osaba Jose Bernardo, osak eda Adriana atxar, elkarri kantatutako berso oso epiko horiek, ez da? Horren jarriko geha situazio hortan, baina jarriko geha situazio hortan Adrianan begitatik. Imaginatuko dugu, 10 urteko neska txiki bat behala, etxe hortan txe gaudela, eta hortan Adrianak ze ikusi zuen, ezta? Pedro Mario Tañok Ameriketatik etorri zen, Donostiko Lasarterekin zen, bere lagun bat zuen hori oso gizon balientia. Atia pixkia bat irik izuten laguzte dut, eta Pedro Mari kantatu zuen. Nere osaba ez baldin bago, egin kizun haundin bato, gizon badago berorren galdez, ate ondora nio be.
egingo, eta gure atean, Jose Bernardo, hola erantzun zion ate barrenetik. Nere iloba esaten dizut, ongi etorri zerala, jaiotakoia jantziko dizut, gusto handiz beriala. Arropa zuri ederrenakin, barpainak darizkiola, sinistamena eman deizudan, bihotzez nahi dizudala. Besteik ez dakik kantatu zuten. Orduan, ateak iriki eta barrena sartu ziren Donostiko Lasarte Handi hori eta Pedro Mari. Ama sukaldian, eta bi sukaldera jo nintzen korrika behai esatea. Ama, ama, bertxotan nahi dira! Eta amak esan zian. Bai, bai, iso, iso, indezatela. Bitartean kantatuko zuten gehiago, baina enituan aditu. Ala biharko zuan, nik neska bozkorra orduan. Bueno, bertxoak ez aurra bai, ez, hemen pentsatela da, himno bat ez bat horretak, erri honetan, ez da? Bueno, badia, amar urteko neska horrek momentu hortan, ati erdinik itakan potik entzun zula, barrutik entzun zula, juntzala ama isukalean entzutea, eta are goguan hartuta da, aige gu hauek hemen kantatzen, eta dia, hain ez daunak erdinetan, ez. Eta bere pena, ez? Bitartean dio kantatuko zituzten, da, ala tokatuko zen, da, nieneo, bertan, da, gainean neska kozkorra gintzen, ose, ondo jau adazan, igual, propio gatuko zale, igual, gehiago aitzea, ez, edo, bueno, eixe behar. Eta bazekan, Adriana horrek ere, bueno, entzun eta bertsuak nola ziren, claro, ahozko tradizioan, ez, da, herri, bertsu herrikoietan asko pasatzea, ba, bueno, mila aldaera dut, ja, bertsuotan normala da, ez, behin esan da berriz esan, ba, hitzak aldatzen normala da. Baina, Adrian horrek bazekala kontzientzi joi, ez, izan zian bezala jasotzen duak, ez. Mila batzen da hirurogei urte inguruan, ala esan zion nahita zabalai. Lenguan hemen kantatzen ari zian bertsoiek eta esan nuan, ez da hoiola, nik ala itu nitu da, ez. Otainoren kutuna di hauek. Eta, bueno, ba, otainotarren familien artean ere, ba, elkarri Argentinatik honea eta Amerika Argentina jarretako bertso jarrik eta gutunak oso oso ezagunak dira. Eta, bueno, Pedro Marik Argentinatik bere osaba Jose Bernardoi beraz, Adrianan atiai bializizkionak aita zabalaritzetan dira, ziur asko bertsotan euskeraz inoiz idatzi da eskutitzik bikainena eta famatuena. Maila hortan jartzen du, ez da? Eta, amabigarren bertsuan jartzen du, ba, nola egin dion gutunoi, ozer dala eta hasi den gutunoi idazten, ez? Eta amabigarren bertsuan esaten du, arrebak eskatu diola bertsua jartzeko, ba, osaba Jose Bernardo, arrenan atxak, lehenagotik beste batzuk behar dizizkiolako, eta jai erantzuteko bezala, bai? Osa, kelein bizi, Jose Bernardo behar dizizkion, eta gero besteak erantzun gintzun, arrebak eskatu ziolako osaba erantzutia bertsuan, ez da? Bueno, ba, zorionez, osaba Jose Bernardo behar dizikun horietatik, lehenziko bertsoietatik, bertso bat osoi eta beste baten bukaera ezagutzen dugu, zeratik, ba, bere alaba Adrianak jaso zitulako eta emantzizki horako liburuako aita zabalai beraz, bertso hain ez daun horiek eta ere. Sasoi honenak alde egin zigun, ez gaudenen bota maniak, eta leneria esan, izkinean oso bikainak, memoritik anodizi txarra, trabak da duzka mingainak, dihua zenak bagionogiak, espera zeitut ordainak. Jasota ez dut dugun bertsuak, no? Hemen bukatzea. Beste itzaldian, beste aldi izango da, Mikaela Elizegina.
bueno, interes berdinekin jarretuko duen noski, eta saltxa hundiakin, baina pena nun gehatzen zaigu guri, ba, bueno, aita zabalik gatu zitzaion pena berdina, ez? Pues, arduian nangana jo balin mazur lehen bizi, ba, izango bendula, itzaldi osua bakarrikan, ba, arduianan jasotako, sekulako iturria zalako, ez? Aita zabalatean esan zuen bezala, sekulako iturria zen hemen, eta, bueno, perso guzti horiek, galdu dira, ez ba. Baina, bueno, jaso zitunak ere oso onak, historiako badia izan du duena, eta horren fundu joko dugu Mikaela Elizegin gana, 1869an jaiozan, atxea pelior eta bersolaria eta ama Joakin Antonia Bengoetxea, zizurkilgo galardi baserriko, arruin moro, haure herriko ez. Bueno, behai eskerri datzizun atxea zabalak pelior dan historia, eta, bueno, hola kontatzen du, liburuan sarrean. Peña urtaren semalebetatik bat bakarra bizi da, Mikaela, 84 urterekin. Jangoikoari eskerrak urteak ez diote bat ere burua ilundu, ez da ere mingaina lotu. Makina bat arratsalde goxo, pasa izan dugu bere kontu kontari eta ni entzule. Ta hobe beharrez, bere lasnitzan magnetofon bat eramaten. Arrezkero, arek jasotzen zuan gure berriketa guztia. Eta, bueno, hau bai izan zan dia lan bat pixka dokumentatu hau gaintzuna, ez? Magnetofon batekin eta altzun guztiena. Mikaela Elizegi ofizio zertzen, ba, errotaria, aita bezala. Eta behar ere bersonaria, aita bezala. Bueno, hemen jaio zian, bai Pelio errota, bai Mikaela Elizegi, ez da, goiko errota baserrian. Eta, bueno, pasarte honek lotzen ditu, ba, aita alaban arteko bi ari horiek, ez? Batetik errotaritzana eta bestetik bersonaritzana, ez da? Hau edia, Mikaela Elizegin hitzak. Errotarien bizitza zer izango da ba. Ekartzen zuten gari eta harto lakakin bizi behar guet budanok. Familia hondi harinan da, orainanak pantasi gabe bizi ginen, bai. Gure aita gizajoak etzion bere buruari asko barkatu. Altzuan modu guztietara saiatu behar izan zuan, gudanontzako lortuko bazuan. Horregatik, bertxotara joan da diru ekartzen zuenean, poza gudanak. Orain urte asko ez dala, San Pedro bilarren batean, Uztapide guretxean, asteasun, bazkaltzen izan genduan. Ta bazkal onduan bertxo gota zidan. Amona, zer moduzko bizila, galdetu baz. Tanik, hola xerantzun dion. Osake, txian bertan, ta uztapide ikanatu zion bertxoa. Horriak jaio eta horriak iztila inork ez ditu kantzen eman nahi guztiak. Bat izango ditut danak merezila, zorratzeko tankitxo jaunari grazila. Oso oso zorrotzak puntuan behitzen badazka hola. Ostorraz bat ematen dut puntu bat behitzak ez da. Eta gero, uztapideri bat batean botatakoa etxian ez da. Orduan, bueno, horrik uste da lehenu esan da bezala, etxian personan itzen zala. Eta behar ere bertsolari azala, bertzenek botatzen nion bat batean bertso bat antonia gaina bati, ego nahi dezu izena jarri, omaia du jambio bati etxeko sukaldia, ez da. Eta, bueno, gaina Mikaelaren beste bi bertsole ditxia ez dira gaur arte, 80 urtekin kantatu zitunak, familia ospakizun batean kantatuta. Osa, bai ikusten da, etxean kantatzen zutela. Baina, bueno, gaur interesatzen zaigu, asko, Mikaela Elizegin intzun lan hori, azileak bildu eta zabaltzeko lan hori, ez da. Eta, bueno, iristen geha beste perla batea. Igual zuek ezagura izango zenuen, etxako deskubrimendu bat izan dudana, eta da, ba, bueno, asko aipatzen degula Mikaela Elizegi, baina Mikaela Elizegi gebezula aizta bat bersola iazuna. Josepa Inaxi Elizegi. Eta, berrirore Mikaela Elizegiri esker, dakigu, ba, Josepa Inaxi bertxolaria dela. Ba, Josepa Inaxi jaiozan 1864an, eta behar nola itzaiten duen Mikaela Elizegik bere aizpataz, bai? Pelorrotan historia bilduzun bezala, bere aizpataz esaten du. Gure aizpa Josepa Inaxi, senidetan bigarrenaren duan, eta bertxotan zekien azan. Garai hartan Astiasuko plazan bi sagardotegi ere baziran. Sagardorik ez genduan etxean, errotan, eta kaletik eramaten genduan. Eta gure aizpa hori sagardo eske joango zan, da bi mutil zan bertxotan nahi omentzian. Aitaren gainean edo aikozian, pelorra bat ega aikozian, bi mutiltzarrak, eta orduan gure ezta horrek bertso hau, bota ziren.
Horri bertxotan bi mutitzara izenak izan duzian berez, baina bat galdu edo, da hemen bat bat asumatik duet, Miguel Mari sartuko edo, ungo bat egin handa terrorak eta jakaetan bat bat egin da. Ertxotan ari dira bigaltzahari jo, bat Miguel Mari eta besti Antoni jo. Jendia hemen dago egdala merillo, atiaguriaren zadez dute balillo. Bueno, baina, jasin baita txik, zagarrotenik atatutako bertxo bat. Dakiuna, bere aizbai esker hori iritsi dara, ez da? Ba, Jose Paina ziren bapateko bi bertso iritsi dira. Ez da bat erresa, garai hartan bapateko emakumean bapatean adotako bertsoak oraino iriztia, eh? Plazidanak ere uste bi dazkaula, eta Jose Paina zinak ere bi dazkau, bai? Eta bila dira sagarrotegi kantatutakoak. Bueno, ba, bada, bere xintasun bat, bai? Eta bila dira Mikael Elizegik aizpako guan hartu eta aita zabanari buru bukatu zuenak, ez da? Orduan, hau da bigarrena, Mikaela kontatutako, honek ere badaka bila garrazia. Behin batean, gure izpa Jose nasi, Sagarrotegi toriatu egin zuten, bertxotan asteko alegia, eta gure ez horrek hola kantatu ziren. Gogorikan ez daukat lotxa bestetikan, horra emakumia naizen partetikan. Toriatzen banazue aldamenetikan, ederrak aditzeko zauten igandikan. Ta hoi, esan talde inamentzun gehiago ez kantatzeatik. Bueno, ordu, bi bertso dira, baina oso garrantzizku. Oso garrantzizku, ze izan daitezke, ezagutzen dian, Sagarrotegin bapatian emakumeek kantatutako lehenbiziko bertsuak eta igual bakarrak. Bila hil izan dugu da, baina Sagarrotegin emakumeek kantatutako bapateko bertsuak gehiago ez du barkitu, oaiko, bat ematek ezagura, bat ima dugu edo, ba, pasa. Bueno, eta Mikaela kontatzen du bere aizpa Josinaxi bertsolaia, hogei urtekin edo ingurukin Argentina juntzala. Orduan bertsoia dira oso gaztetan kantatutakoak, Argentina jonda hor, claro, ba, eten handi bat egon gozan, eta orduan, eske, bere bertson berri jasotziare zaila ez da, tena hoxe. Orduan, baina, bueno, baitugu beste bertso jarri batzuk, Mikaelak jasotzikunak, ba, justo, otainotarrek bezala, batek bertsotan idatzi, eta bestiak bertsotan erantzun dakuan, bai? Orduan, bueno, Jose Paina hasi beraz, Argentina jontzan, da, behar nahi zuen, bere izpa Mikaelare Argentina jutia, eh? Eta, Mikaela berriz, etzun nahi. Orduan, bertsotan aizpak eskatu zion juteko eta Mikaelak erantzuna. Lehenbizi Jose Paina hasi eta gero Mikaela. Aizpa Mikaela, nik abisatu dik, ez duela etorri nahi, bidian bakarrik. Ez dut nahi eukitzia, etxian egarrik. Hor gelditzen bazera, zer ezat alperrik. Zabi altzen dizut horren errespuesta, orain digni joatia seguru bagezta, horren beste empeñoz gelditzia gaizta, akaso mudakorra ez da, la dona de mobile, ba, euskaraz esan da, elante. Igual behin baino gehiotan norbeak erabiltzeko ere oso zer da. Akaso ikuet mudakorra naiz da, oso. Eta hau, Mikaela giratzenako bersoa da, orduan, bueno, ustapidei bapatean kandotakoaz gain, badazkagu beha jarretakoa, Mikaela beha ere ze bersoa jazanek, uste dutenak, ez?
Bueno, eta hemenik aurrak entzun ditugunak izango dira Mikaelak bere aita Pelorratai entzun zizkion bertsoa eta ekarrizkiguna. Bueno, ikusiko ez duen bezala, justo lehenbizikoak ez, baina hortik aurrekoak dira askoz ere intimagoak edo etxeko bizitzai lotuagoa dianak, eta haizu, ba, norbean bizitzen igual gauza importantena gire ez dira urrutu ibiltzen, ez da? Bueno, ba, hoxe, ba, Mikaelai eskerdak igur Pelorratan berso illa ez daunena izangoan. Karidadeko bentan Gusei bersolari Errekalde zarrata Juan Jose Udalegi Bernardo Zizurkilko Gazteluko gorri Errenterikua da Xenpelar Hori, niaztia sukua, Pello errotari. Mikaelan oparilla, horretu zehortan etorriko zana, holako sobre batean. Beste hau, Donostiako teatruan, hau ere berezila. Mikaelak hola kontatzen zu, liburu. Urrengo berso hauek Donostiko teatruan, nik neronek adituak gira. Amasei bat urte izango ditun nik orduan. Inaxi eizta eta bilok, osak ebeste bertsolaria gero Argentina juntzala, bai? Bi ala horiek eman zituen, etxeko bertsolari. Aitak pagatu gale sartu ginen, eta goi goien egon ginen bertsoak aditzen. Aurretik esan zioten zer moduz bizizera edo lako zerbait, eta gure aitak bi bertso hauekin erantzun zion. Imaginatu, gizon hau, Donostiko teatruan, eta bere bi alabak goien, da, jatu gale sartu dianak, bertsoak entzun, da buruz altzutzen egina. Barru gorrien jaio nintzan, ta ez depare erasbasunik. Nigandik ez du inork esango kabailerua naizenik. Gure jainkuak hau eta egun, ez dit palta osasunik. Tamaina honetan aizen artian ez daukadeztu asurri. Lehenago esan dut jaio nintzala niere larru gorrilean. Mundu honetan enaiz bakarrik beste askoren eurrilean. Ziudade ez da hundilea gertzen. Asti asuko herrian, bolara hontan bizitutzen naiz oso kontentu haundilean. Eta hemenik aurre baina bai gehiago dira etxeko bizimu benutakoan. Bueno, bat zer da, anaian soldaduzka. Mikaelak hola kontatzen zuen. Bestiak ordurako hileak zidan, eta Miguel Anton gilduan ordun anaia bakarra. Eta kinto eguna etorri zitzaion. Zorionan zatuta jogu, baina hori da momentu horiek zertzian etxian, ez da? Jaigo izazan eta Donostin tiratzen zituen suerteak. Ama etzan gauza Elizara lejuteko eta bildurrez takezketan zegoan. Amak, hau lana, seme bakarra etxian da orain zer ikusi behar dugu, esaten zuen. Aita berriz, egoera hartan, egin behar dugu horretan, eh? Aita berriz, bezperan nunbait ere kanpuan izan da zan abadakit, eta artean gaita xamarran zegoan. Eta jaiki baino lehen, oiaren iskinean jarri eta bertxo kantatu zuen. Pendorota oian iskinean, egoera hortan bertxo kantatu. Nere entzan lekua izango da oia, hemen dik egin bihar lehen bizi pregoia. Ez dakit dedan poza edo dan jipoia, libre ateratzen bazat iku dut kapoia. Gero, bueno, beste dorso batzuk, Mikaelaren ezkontzaz, ez? Mikaela egizegi, eta, bueno, bere ezkontzake eman omentzun zeresanik baiaran, eta gitzo zentzun egiko zuen edo ez. Bueno, Antxo Kortajarenakin ezkondu zen Mikaela, bai? Baina, nobio gara jan, ba, hoxe, nahiko dizketa gai eman zuten.
hola kontatu zion aita zabalai. Nire nobiloa etxe honeko mutil eder galanta zan. Kontrari jori gabe zegon pulsolari jan. Horregatik, alkarrekin tratatzen hasi ginen ean, ala esate zioten gure atxari. Ideala ba ez degara sartuko ez. Ez zula etxe horta sartzia lortuko. Ez talietan berriz ja behin ezkondu zionean, ala esan zioten. Orain kontentu egonko aiz, ala ba hemen sartuta. Eta Mikalak segitzen kontatzen. Ni hosten ondo ikasia nintzen, baino baserriko lanetan gutxin egin. Aitak eta amak kalera ezkontzia nahi zuten, eta hasieran ez ziren guztiz konforme ni ondartzara ezkontziaz. Ba, hoxe, ez? Etxian zakan disputa nahiko ez, da baina kanpontan asixatzen, eta nobil horrekin bai, bat ezan beren urrikoa edo ez, eta baserri ezkontzia, eta gai biek. Orduan, zera, ezkontu zakean, atxak horiak horren zuten, ez? Kontentu dengo zera, alaba sartu dezulako etxe horta. Eta orduan, atxak, bi berso hauek kantatu omen zituen. Amari esan zion, ezkontza ulenengo, pasarira joatia, etzer izan ondo. Arriua besteri, ez zinate emango, nahio nuke ala. Adituzu agian, haman albiztia, alabau geldituzan, entero tristia. Ama ez da posible, nik hori guztia, guztia kalietan, bizitzen ez dia. Ba, esan duen bezala azkenean ezkondu zen, bere gizon pultxola jorrekin. Eta, ba, hoxe. Behin semetako bat izan duzak, Bautista Kortajarena, Elizegi. Batista ondartza, bertsolari ezaguna baita ere. Mila betzen dairu jaio zen, eta, bueno, liburutan esaten da, aitxona pelio horretakin harreman handia zekala, eta arek heldu zilola ondona atxonan berso zea horri, ez? Esatu zu, atxonakin harraman ondo jaukin dozar, baina, claro, alako ama bat balero zekan etxian berso guztizak izkina, eta dana bersoak inotzen zuen da, ba, bueno, oso harritzeko ez da, seguruna, ba, batxista ondartza horrek bersotan ikira, ez da? Eta hemen daukagu justu argazkian. Ba, ezkerrekoa da zepai, erdikoa da batxista ondartza eta eskubikoa uztapide. Eta justu esaten da, nola, uztapidekin plazan behin baina gaiotan ibil izan da. Beida, uztapide, zenbat belaunan lilotu zituen, ez? Ze, alabakin, Mikalan izaikin, etxian behintzat bersotan elkarrin dakoa, eta Mikalan semiakin plazan kantatu dakoa. Bueno, beste momentu oso intimo bat. Mikala Elizeik esatzen bezala, gure amaren eriotza. Eta, bueno, ama iltzitza genian, pelorrotak bertxau kantatu omentzun, txirrita eta beste bertsolari batzun aurrian, ba hoxe, Andrei gabe elditu zalako. Eta hau ere dakigu, ba, Mikaela goguan hartu zulako, eta... Gazterik egin gendun, alkarrekin juntan, hogei urte baino lehen ginean ezkonduta. Orain bakarrik nago jainkuak enduta. Aizeruan balego emazte dipunta. Bueno, badiak berso batzu seguruna etxekuek oso kontutan hartu eta balio bat irotenak, ez? Eta beste asko, ba, plazan arrabatu bali mazatu parrandan balen biziko berso egintzun bali mazut, pues, bueno, igual pasa ingo zaizu, ez? Baina etxekuek goguan hartzaitu zuen zaila, eh? Edo, peilortanen jendaurreko azkenengo bertsua, ba, dakizuen zein dan edo ez, baina ere bere alabak hartu zuen, ez? Eta izan duen bentzan, Astiasuko Eliza berritu zutenean, ba, berriro berritu eta martxan jarrezanien, ba, festa handi bat intzuten hori ospatzeko,
eta Mikaelak hola kontatzen zuen, ez? Gure aita ordurako xar-xarra zegoen. Bertsotan asko aritu zen arratsaldian. Elizaren kontu guztiak kantatu zituen, gainean tanak oso-oso elizkoia gomentzian familio osoa. Txalo Franco ere jo zioten, baina gero elizatarian gazteek azkeneko berso bat botatzeko eskatu zioten, eta gure aitak berso hau kantatu ziren. Hau esango dizuet azken azkenian zer egin behar dezuen hiltzen aizenian errosa jo bat esan ere izenian zerura joan dedin pilo zuzenian zerura joan dedin pilo zuzenian. Bueno, bander saure Mikelai esker jaso deu. Eta, bueno, beak esatezun, oizala jende horrean kantatu azkeneko berso bat, o, bueno, plazan, pixka, baina, gero, bazekoela beste bat kantatu zuna etxinguru, bai? Geroztik ere bota zuen beste berso bat gure etxeko atarian. Erdi joko erromeria zan, eta jendea bide betean zijoan. Usurbildik eta oiartzundik eta oso urrutetik etortzen zen garaian eta jendea, San Juan txiki bezpera gaba, oinez bidean pasata. Osa, kezan erromeia, baina San Juanetako, San Juanetako... Gure aita mandioko atearen kontra zutik zegoen jendeari begira. Ta jendea erromelira bezala, soinu joz eta aldeia darka, budia derrak intzikoan. Baina batzuk hola esan zioten. Urrutikoak bagoaz gurutzera eta bertakoan ez, hemengo jendeak federik ba aldu, eta bueno, bestia zan kristauakin, ba, egon du momentzak Mikaela zai-zai kantatuko, tegi kantatuko, tegi zain jai ikusten zuen nahi nahula eta izan, ez? Baina, pozizot, bota izi gila, nuz. Eman ere lehenko puntua falta da, bai? La, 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 nere esplikazioa dizudet emango. Beti izan izan du naiz feriaren bando Pello errota erni jora gehiago ez da joango. Ta, klaro, gazte horiek beti parrez aigoia berso entzun dutelako ez, bere bizitza guztien dela jartzen guztien, baina, karo, egitala izan, eta hemen baki berdi joa iotzia zer da, eta gehiago juno ez juno, nola kontatzen dan bizitza horrekin ere ez? Eta behar ze kontatzen nola kontatzen zuen Mikaelak. Nik hori aditu, alegia gure aita erdinora etzala gehiago joango, eta ahazten negarrak egin ditu ban. Ta aitak niri begira jarri eta ala esan zidan. Zerin negarra egiten dion? Berori erdinora gehiago jungo ezalako. Ire geldituko aiz gune zinik bai. Ez nintzen, ordia beria lagetitu. Laro eta bi urterekin igo nintzen ni erdinora. Bueno, eta hau ere bitxilla da peñorotan eriotzan ikuru, beraz, azkeneko berso jo, erdilloa jun, ez jun, ikustet, emeniko horrek gure batuko bada, peñorotan erdilloko zeharrekin, erdilloa bidean. Baita, eriotzak ere, ba, bueno, persoela hitzak inotutako puntu bitxi bat edo, ez? Mikaelak hola kontatzen zuen, aian eriotzan. Beti ama Virginiari eskatzen, eta azkeneako ama Virginia kandela jokoak eraman zuen. Goiz aldera joan intzaion, eta alda gabetu nion. Zer moduz dago baita? Itza motentzen ari zait eta burua lotzen. Bera, bi sintoma, eh? Itza lotzen ari zait eta burua lotzen. Bai, minkaina eta burua gehiena nekatuak dauzka berorrek bere denboran, eta haiek aurrena aurduko zeizka. Bai, alaxen da, bai. Eta gauian goizan dira hitza. Baina, bueno, berso zait. Eta, bueno, Mikaelaren berso batzukin bukatuko dugu. Ba, izan ere, Peiorkai omenaldi gehi zioten, 1975 garren urtean, bai? Eta Mikaelak 86 urte zituen, eta biara munean edo jarren zituen berso hauek, oain entzungo ditugunak, ezta? Eta hor, bueno, aita Zabalak kontatua daka, ba, bere aitarekiko kriston debozio bat zakala, ez? Mikaelak, eta hor dut zegoela, poz handi jakin omenaldi egin mozitza jodako. Eta omenaldia atzeatu omentzan udazkenetik urren gudara, eta sekulako bildurrakin bizizula, bizik iritsiko dut ezan egun orta, edo ez zer izan gala.
Eta hortu metorri ametzen bere poz horrekin, baina gara hortako ja Donostin bizio ametzen Mikela, eta karo, behin asteasun sartu zanean, bat batek asoin, bestea galdetu, hirugarrena kontuk esan bat eta beste, eta, karo, laro eta masoi urteko emakumia, ba, egun erdiako ja haitxu eta gelditu zara, eta etxea etorri behar izan duzula nahi baino lehenuo, eta bere pena zala etzula egun hori disfrutatu nahi izan duzun bezala, ez? Eta, bueno, berso hauen detalia egisa, ba, ikusi ezakegu, ba, behin horretak jende aurrian kantatu zunean, azkenengo berso haukatu zuen esan ez, errosaio bat ez, kantatzeko beha hiltzen zanean, ez da? Eta Mikaelak ere formula berdina erabiltzen dizula, bertso hauetan. Adoratu dezagun gure atxezana, izon txiki pobre bat munduan izana. Sekulan etzan haitu haren almazena, religio sua eta izketan zuzena. Mezana aste asun ikusi etzana, iru seme aldarian errikoak dana. Gero predikatutzen leku ona jauna, ere aitaren bizitza esplikatu dana. Erregali eder bat uste gabe likan, oso razirik eman gabe aldegin handikan, triste etorri nintzan astea sutikan. Laroita masei urte kumplitu tabela, entxatzen dut birian asita nagoala. Aditzen ubaten zuten hilan naizela, errezo txiki bana esan dezatela, zeruan sartu dedin lehen bailen Mikela. Bueno, eta bain dator zuen momentua, ze zein behar deun, ze horrekin, zaku horrekin. Hemen dazkau, ba, Jose Bernardo Taino, ezkerrekoa eta eskubikoa Pello Errata, bakoitik elkarri katatutakoa. Eta, bueno, beraz esan deuna ez, bi bailarako bi bersolari haundi, ba, bi alalai esker, behaien bertso asko jakin ditugunak ez da. Eta, bueno, ba, irutzen zaigu, ba, batetik, bueno, historia horrek entzutia eta ingurun kontatzia badala, ba, haiek intzuten lana segida ematia azkenean, ez? Askotan aitortzeko den hori dela, ez? Beste jende batek ere segida ematia, ba, norbeak ingun lan horri eta lorian jartzea, ez? Eta, bueno, gonbidapena pixkat hortik dugu, ba, bakoitzak, aurkituko joan bertsuak ja gaur kantatu dianak, eta, bueno, nahiko tropillo, ba, emakumeek kantatutakoak, zer hori dira justu, ba, gutxien zabaldu dianak ahotik hauak, eta orduan, ba, gonbidapena gehiago gehiago hortik dugu, ez dakit, ba, horrenak entzea dugu, eta baitu zuen, baina bertsua horintzat ingurun kantatu, eta, gogoa.